han ganen zaldi magikoa. Aurra zenean, han ganen zaletasurik handiena marraztea zen. Baina ez zuen pintzelak eta papera erosteko dirurik, bere familia oso txiroa baitzen. Diru apur bat irabazteko eta gurasoei laguntzeko asmoz, ostalariarentzat lan egiten zuen. Janariak banatzen zizkien bezeroei. Egun batean, han ganek Wang Wei marrazkilari ospetsuaren etxera eraman zuen janariz betetako saski bat. Alde egiteko unean, zaldi eder batzuk ikusi zituen etxearen atzealdean, eta ezin izan zion arearen gainean haiek marrazteko tentaldiari uko egin. Jakin minez, Wang Wei hurbildu egin zitzaion, eta marrazkiari begira gelditu zen arreta handiz. Hurrengo egunean bere etxera etortzeko esan zion han gani. Hurrengo egunean Wang Weik papera, margoak, pintzelak eta diru apur bat eman zizkion han gani. Hau zuretzat da, nahi beste margo dezazun. Han ganen bihotza eskerronez bete zen. Han ganek egun sentitik ilunabarrera arte marrazten zuen. Zaldiak marraztea zuen gogoko beste ezeren gainetik, eta haiei bizi itxurarik handiena ematen saiatzen zen beti. Han ganen marrazteko trebezia oso handia zen, eta haren ospea enperadorearen belarrietara ere iritsi zen. Handik urte batzuetara, enperadoreak jauregira deitu zuen, margolari ofizialen eskolan sarzedin. Eskolan, han ganek ez zituen margolari zaharren lana kopiatu nahi izan, irakasleak hala eskatu arren. Zaldiak marraztu nahi zituen soilik, eta bitxia badirudi ere lotuta marrazten zituen beti. Zergatik marrazten dituzu zaldiak lotuta beti? Galdetu zioten egun batean beste marrazkilariek. Han ganek honela erantzun zien. Nire zaldiak bizirik daudelako eta ihes egin dezaketelako paperetik. Handi denbora gutxira, gau ilun eta isil batean, han gan etxean lanean ari zela, gerlari handi bat agertu zen etxeko batean. Nire bizita sekretua da, esan zion gerlariak. Atean dugu etzaia, bihar gerrara joan behar dut. Zure zaldiak benetakoak baino benetakoagoak direla entzun dut. Eta zure pintzel magikoak bizia emateko doaina ere baduela esaten dute. Sortuko alduzu zaldirik ausart eta indartsuena niretzat? Saiatuko naiz, erantzun zion han ganek. Han gan bihotz osoz marrazten hasi zen. Baina marraztutako zaldiak ez zuen bizia hartu nahi. Jarraitu, lortu egin behar duzu, esan zion orduan gerlariak. Sentitzen dut, erantzun zion han ganek. Marrazki honek ez du balio, zutara botako du. Papera zutara bota zuen unean, zaldi bikain batek jauzi egin zuen zugarretatik. Gerlariak zaldiaren gainera jauzi egin zuen eta gauaren iluntasunean desagertu ziren biak. Zaindu ondo zure zaldia, egin zion oihu han ganek. Baina ilargiak baino ez zion entzun. Zaldi hark ez zuen ez urik
ez janaririk eta ez atsedenik behar. Zaldia lauazka zioanean, haren apoek ez zuten ja lurra ukitu ere egiten. Gerlaria ere etzen inoiz horren ahaltzu sentitu. Ahaltzua izateaz gain, garai ezina ere batzen. Borrokaldiri gogorrenean ere, etzion inoiz ez gezi batek, ez eta lantza batek zauririk egiten. Ez berari eta ez zaldiari. Gerlaria borroka guztiak irabazten hasi zen. Garaipen horiek ez zuten gerlaria asetzen ordea. Borroka egin nahi zuen behin eta berriro, etsai guztiak hil arte. Baina zaldia triste zegoen. Moztutako buruak ikusten zituen etengabe, erauzitako hankak, zaldi hilak edo zaurituak. Bat-batean, negarrez hasi zen. Gudu zelaian, gerlaria lurrera bota zuen zaldiak eta odolez zikinduta lauazka bizian alde egin zuen. Ez ezerk, ez inork ezin izan zuen geldiarazi. Gerlaria etzita, zaldiaren bila abiatu zen. 36 egunez eta 36 gauez ibili zen haren bila. Udazken goiz batean, han Ganen etxearen aurrera iritsi zen. Zuk emandako zaldia desagertu egin da, esan zion han Gani. Ba aldakizu non dagoen? Bai, erantzun zion han Ganek. Ikusten aldezu margolan hori? 5 zaldi margotu nituen, baina goiz batean, esnatu nintzenean, 6. zaldi bat zegoela ohartu nintzen. Orain zure zaldia hor bizi da, nire margolanean. Entzun duzuen zaldi magikoaren istorioa kondaira bat da, baina han Gan margolaria benetan existitu zen. Txinan bizi izan zen duela 1200 urte baino gehiago. Zaldien margolari bikaina izan zen. Han Ganen margolanek irudimena gainditzen dute eta haren ospea mendez mende guganaino iritsi da. Haren margolan gutxi batzuk baino ez dira gelditu.